2017 ez dute kobratzen legez dagokien gutxieneko soldata etxeko langileen elkartaren urteroko txostenaren ondorio deigarrenetariko bat da hori. Gutxieneko soldataren langai egoerak izan duen eragina kalkulatu duten eta lanaldiarekin alderatu. Nabarmentzekoa da etxeko langile egoilerren ehuneko 59 €1.200 baino gutxiago irabazten dituztela hilean eta ehuneko 19,3 ez direla 901 eurora iristen. Etxeko langileentzako aholkularitza zerbitzu bat da eta iaz haiengana jo zuten 728 kasuetan oinarrituta osatu du txostena. Emaitzen entresaka egitean langile egoilerrak eta etxetik kanpo dihardutenak bereizten ditu, baita legezko egoeran eta legez kanpo dihardutenak ere. Oro har eta soldatari buruzko datuek erakusten duten bezala langile egoilerren egoera lazgarriagoa da. Eguerdion guztioi, 12 pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Etxeko lanak eta zaintza lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain ez dira legezko gutxienekoak betetzera ere iristen. Hala, kanpoko munduarekin ia harremanik ez duten barneko langile askoren bakardadeak eta paperik gabeko langile gero eta gehiagok enplegatzaileen gehiegikeriak jasan behar dituzte Aiara Durreta. Etxeko langileen ehuneko 97ak ez du kobratzen dagokion gutxieneko soldata. Hori da etxeko langileen elkarteak urteroko txostenen ondorio adierazgarrienetakoa. Bizkaiko etxeko langileen elkarteak Euskal Herriko etxeko langileen egoerari buruzko datuak zabaldu zituen asteazkenean. Elkarteak nabarmendu duenez, naiz eta ia langile guztiak altan eman dagon, gehienek legez kanpoko baldintzetan dihardute. Izan ere, txostenak jasotzen du behar ginen ehuneko 72ak beharko luketen baino lanaldi luzeagoa dutela. Hau da, 2-3, 60 ordu baino gehiago egiten dute lan astean. Beraz, atzeden legedia ere ez da betetzen. Datu horiek langileen egoera lazgarria agerian uzten dute. Izan ere, etxeko eta zaintzako lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzen. Halaber, elkarteak egiaztatu duenez, ohikoak dira mespretsuzko esaldiak eta mehatzuak. Baita eskubideak ukatzea ere, erregularizazio ezak ahalbidetzen duen babesgabetasun egoera aprobetxatuz. Edonola ere, elkarteak argi utzi du gai horitako askok konponbide erreza izango luketela. Gehiegikaria horiei muga jartzeko borondate politikoa balego. Tartean, erregularizazioa simplifikatzea, gizarte arloko epaitegien jarduna arintzea eta gizarte segurantzaren bulegoetara aurrez aurre sartzeko erraztasunak ematea. Hain zuzen atzoko egunarekin lan berdina egiteagatik gizonek eta emakumeek ez dutela berdin kobratzen gogoratu dute sindikatuek eta hori konpontzeko neurri zehatzak alde egin dizkiete patronalari eta gobernuei. Soldata berdintasunaren eguna izan zen atzogoa eta horren harira mobilizazioak eta adierazpenak egin zituzten sindikatuek. Labek protestak egin zituen Bilbon eta Iruñean gobernuen eta patronalen egoitzen aurrean. Ordea UGTek gaiari buruzko azterketa bat aurkeztu zuen. Horren arabera soldata arrakala ehuneko 19,9 da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta ehuneko 23,2 Nafarroan. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñan. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean, gizonezkoek batez beste ehuneko 23,5 gehiago irabazten dutela Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio egun sexuaren araberako lanbanaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Eta soldata berdintasunaren egunaren karietara, heldu den urtetik aurrera martxoaren 8 jaieguna izatea proposatu du Idoia Mendia Eusko Jaurlaritzako lehendakariorde eta lan eta enpleguko sailburuak. Eusko Jaurlaritzako lehendakariordeak adierazi du urrats bat izango dela berdintasunaren kausan inguruan sentsibilizatzeko.
Beharrezkoa den guztietan errepikatu behar dugu emakumearen berdintasunaren kausa, demokraziaren kausa dela. Eta emakumeek ezin dutela askatasun osoa izan, ez direla lehen mailako herritarrak beren independentzia ekonomikoarako tresna guztiak ez badituzte. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean. Eta egia da gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egon. Bestaldetik, enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortza aldarrikatu du Euskal Herriak kapitalari planto plataformak hain zuzen zentro publikoa sortzeko ez legezko proposamena eztabaidatuko da ostegun honetan Eusko Legebiltzarrean. Egitasmoak plataformaren proposamena du oinarri, baina Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek aurkeztu dute modu bateratuan. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Hau da, kontrolatzea bai EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek 3. herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean eta bertan finkatzen direnean hauen jokabidea ere bai kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Eta zentro honek kontrolatuko lituzke batez ere enpresa transnazionalen impactu edo kalte ekologiko, lan arloarekiko, ekonomikoa, kulturalak, enpresa hauek eragiten dituzten orotariko impactuak, ezta? Eta puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke, giza eskubideen urraketaren gaineko beren berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Hainbat talde politiko eta parlamentari guztiekin, ez daukagu orain ideia bat ketaren ondorioa zein izan daiteken, beraz gu goaz baikor eta pentsatzen proposamena ez dela inolako zoramen bat, besteen bat munduko hainbat lekutan antzeko proposamenak bultzatzen ari direla, eta beraz erabat razonablea dela eta orduan bakarrik geratzen zaigu eragile sozial gisa talde parlamentari eskatzea euren baiezko bozka edo bestela, ezeskoan ez zergaitia azal dezaten zentzuz, ezta? Beharginei iritzita berriz langile bat hilda Arrigorriagan objektu astun batek. Jota atzo eguerdian izan zen istripua Arrigorriagako Konformados Fakme enpresan eta gauean hil zen Gurutzetako ospitalean. Atzo gauean langile bat hil zen Gurutzetako ospitalean, eguerdian lan istripu larri bat izan ostean. Eusko Jaurlaritzaren Segurtasun Sailak argitaratutako informazioaren arabera, arratsaldeko 3 pasatxo objektu astun batek bularrean joztuen gizonezkoa eta horregatik eraman zuten ospitalera. Istripuaren zergatiak ikertzen ari dira oraindik haren lankideek 2 eguneko greba antolatu dute. Eta lan istripuen bueltan Gasteiza joko dugu orain eta horretarako Nerea García lankidea dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Nerea. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, Tubos Reunidos lantegian 2 langile zauritu dira lan istripu batean enpresak Amurren duen fabrikan, ezta? Zer gehiago dakigu? Goi tentzio aparatua zeuden gune batean lan egiten ari ziren 2 langileak. Ondorioz, langile bat oso larri zauritu zen eta besteak zauri arinagoak jaso zituen. Ela sindikatuak azaldu duenez, 2 langileak azpi kontratutatako enpresa batentzat lan egiten ari ziren.
Ordea Gasteizen zaudela aprobetxatuta Nerea bada azken asteetan hizpide izan den beste gai bat aipatzeko, izan ere oroimenezko zentroaren inguruko korapilo askatu dute martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak instituzioen ekinbidea onartu dute, beraz negoziazioa itxitzat jo dute, ezta? Hala da, bai, martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek bidalitako azken proposamenari eta horrekin itxitzat jo du abiatutako prozesua. Bestalde, Espainiako gobernuak iragarri du patronatuan sartzeko asmoa eta biktimen elkartea horren aurka azaldu da. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin itzitzat jotzen du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behin betiko eman zioten eta horrela onartuta orain martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021eko hitzarmena martxan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea. Azkenik, martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetzi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Honekin hemen utziko konexioan Nerea, eskerrik asko eta hurrengora arte ondo izan. Eskerrik asko zuei, aio. Eta memoriarekin lotuta bada besterik, izan ere beste 4 kerei aurkeztu dituzte regimen frankistaren krimenengatik. Memoria demokratikoaren legeak nazioarteko itunak betetzera derrigortzen du eta auzitegiei eskatu diete kereiak aintzat hartzeko diktadurako torturek eta krimenek ez dutelako preskribatu. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako 4 kereia aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereiaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaina, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereia horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1963ko ekainean. 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu.
Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. Ordea politika arloko gaiekin jarraiki euskal presoen aferan Ainhoa Barbarin espetxera itzularazi dute 3. graduan zegoen 2022ko urritik, baina fiskaltzaren helegitea aintzat hartuta kartzelara itzularazi dute. Etxerat elkartea jakinarazi duenez, Ainhoa Barbarin Iurrebaso Urretxuko preso ohiak espetxera itzuli behar izan du. Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegiak fiskaltzaren helegitea aintzat hartu eta 3. gradua atzera bota ondoren Martuteneko kartzelara bueltatuta. Barbarin 3. graduan zegoen 2022ko urritik kartzelako tratamendu batzordeak erabakita 21 urte daramatza preso eta 2021ko apirilean Pikasenteko espetxetik Zabaiako espetxera hurbildu zuten. Datorren urtean beteko ditu zigorraren 3 laurdenak. Aldiz Anartz Aranbarri eta Luis Roncero ieslari ohiak Euskal Herrira itzuli dira. Roncero urtarrian itzuli zen eta Aranbarri herenegun geratu zen aske. Luis Roncero eta Anartz Aranbarri ieslari ohiak Euskal Herrira itzuli dira etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Roncero Gasteiztarra da eta urtarrian itzuli zen etxera. Aranbarri berriz Ondarroarra da. Ura Venezuelatik iritsi da eta herenegun geratu zen aske. Espainiako Auzitegi Nazionaletik pasatu ostean. Auzitegi horrek ebatzi du ez dagoelaren aurkako auzirik. Etxeraten datuen arabera egun 18 erbesteratu eta 5 deportatu daude Euskal Herrira itzuli gabe. Hizkuntzari heltzeko berriz Ipar Euskal Herrira begira jarriko gara, izan ere Seaskako 21 gurasok eta langilek ekintza bat egin dute Bordeleko errektoretzan ikasleek azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Sarrerako aterak kateatu dira batzuk eta eraikinaren teilatura igo dira beste batzuk, mespretxuari stop eta azterketak euskaraz zioten pankartak zabaldu dituzte. Bertan, Euskararen erakunde publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek bilkura egin zuten irailean Frantziako Hezkuntza Ministerioan eta ordutik ministroaren erantzun baten zain daude. Orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespretxua erakusten haukute, beraz, gukide blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat. Eta ez paliman dugu erantzunik, ebe urkunago joanen gira, eta garritegiakin presgirela orain. Azterketak euskaraz! Azterketak euskaraz! Gaizadatuta berriz azpeiturei helduta, Frantziak abiadura handiko trenaren lanak 2052 arte atzeratuko direla esan ondoren Aitor Esteban EAJko bozeramaileak kongresura eraman du gaia, eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteari galdetu dio, ea Frantzia adarra jotzen ari zaion izan ere, Espainiak eta Frantziak urtarrian Bartzelonan egin zuten goi bilera baten ondoren, Sánchezen baieztatu zuen Irrekoaren lotura prest egongo zela 2030erako Frantziarekin adostu zuenaren arabera, udane arbeok azalduko dugu. Urtez urte atzeratzen joan dira abiadura handiko trenaren obrak. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskali delakoaren eta Ipar Euskal Herriko lotura amaituta noiz egongo den oraindik zehazteke dago.
Frantziako Macronen gobernuak dio AHT-aren Bordeleta Akizarteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskaliarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Atzerapen horien berri hartarazi ondoren, Aitor Estebane Aiotako bozeramaileak Kongresura eraman du gaia eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteari galdetu dio ea atzerapen horiek egiaztatu ditzakeen. Nosotros también nos vimos sorprendidos por esa publicación del organismo francés. Gaineratu du Europar Batasunarentzako estrategikoa dela Madrid-Gasteiz-Akize Paris arteko trenbidea, eta azaldu du Espainiaren esku dauden azpiegiturak 2030erako prest egongo direla, Euskaliaren zatia eta Gasteiz-Burgos artekoa. Y lo que le puedo decir es que lo que dependa de nosotros vamos a tratar de que se cumplan los plazos fijados en esa cumbre y por supuesto también los plazos fijados y comprometidos por la Comisión Europea que apoya sin duda alguna lo que está haciendo el Gobierno de España. Dena den Frantziaren aurkako kexa ofizial bat aurkeztuko duela iragarri du, eta ildo horretan azpimarratu du Europar Batasuna Espainiaren alde dagoela auzi horretan. Eta kulturarlora salto etxeko kontuei helduta musika zuzenean saioa ikusteko zita dugu gaur ostegunarekin pantailen aurrean eta gaurko saioak zer dakarren jakiteko kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi aurkezlea. Kaixo, Koldo. Kaixo, egunon. Egunon, tira konta iguzu, zein dugu aste honetako talde protagonista ez, nondik ibiltzarete grabaketetan? Aste honetako saioa grabatzeko Luzon izan gara, Lapurdin, eta bertan Xutik taldearekin egin dugu hitzordua. Iparraldeko talde veterano honek disko berria atera du eta horren harira elkarrizketa egiteko Luzuko gaztetxean batu ginen taldearekin. Taldearen ibilbidea errepasatuko zenuten saiorako noski, zer nolako ibilbidea du batzean Xutik taldeak? Bueno, 15 urte bete ditu taldeak, iraupen luzeko 4 disko kaleratu ditu, musikalki eskarrok erritmoetan etorri da taldea, baino esan daiteke hori, baino askoz gehiago ere badela horren atzean, estizai giroak nagusi dira, bestelako giroak ere busti izan dituzte taldearen doinuak azken hamarkada honetan, eta guzti horren bilkura disko berrian topatu dezakegu. Estudioko 4 disko kaleratu ditu bandak eta azken lana izango zenuten izpide bereziki saioan, ez da? Zer du azpimarratzekoa kantu berrien azalean lanak? Aipatu bezala, taldearen musika norabidea mantentzen da hasierako sustraietan, eskarrok erritmoak dira nagusi Xutik taldearen musikan, baina honakoan ere baira bestelako doinuak ere ez. 12 kantu batu dituzte diskonetan, guztiak pandemian zehar sortuak izan dira, lehenengo bakoitzaren etxean zirriborroak eta gero entxegu lokalean borobildu dira, eta 2022 urtean zehar grabatu zituzten kantuak, eta diskoa pasaren urteko udaran kareatu zen eta geroztik taldea zuzenean dabil. Diskoan aipatzekoa izan daiteke, taldeak izan dituzten kolaborazioak, alde batetik Niko Etxart izan dute, bestetik Ainedu alde hautsetan, Kiki aritu da harmonikarekin eta hitzetan ere Odei Barrosoren eta beste hainbat lagunen laguntza izan dute. Bai, ez da hor, zarga aipatu duzu ez apur bat zer dan jasotzen duna lan horrek, baina estilo aldetik azpimarratzekorik? Bueno, aipatu dute, eskarrok ritmoetan abiatu zuen taldeak bere bidea, esan daiteke bere taldea sortu zenean, bazirela Euskal Herrian bai talde gisa horietakoak, duela gutxi agur izan duen Eskakitan taldea, Betagarriren itzala hor zegoen, Esnebeltza, Bendeta eta olako taldeen garaia zen, oso garai potentea, eta hauek beti nahastu izan dituzte herri instrumentuekin, dultzaina presente onda Xutiken kantuetan, txalaparta ere sartu dute disko berri honetan, eta uzartu dituzte euskal musika tresnak eta rocka eta ska eta bestelako doinuak bere doinuetan. Oso ondo, eta bukatzeko izango dugu taldea holtzetan aurki ikusteko aukerarik? Bueno, 20 kontzertu inguru egin dituzte disko atea zenetik, 2023ko martxoan 200. kontzertu eskainiko dugu taldeak, iparraldean, eta gero Euskal Herri zabaltzeko asmoa dute, oraindik gira hitzartu gabe dute,
baino laster argitaratuko dituzte data berriak bere sare sozialetan, eta bertan ikusi ahalko da, xutik taldean nondik nora ibiliko da, bai datozen hilabeteetan, eta bai datozen asteetan ere. Ondo da, honekin hemen utziko gu konexioa, izango gara gauean, pantailetara, eskerrik asko, Koldo, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuri, mi esker. Eta honekin itxi da gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaera. Gaurkoan Jon San Pedro, Basque Center for Climate Change-eko kidea izango dugu. Elkarrizketatu nagusi gisa, beraz ez zaitezte urruti joan, laster gara bueltan. Betidanik aurre iritzien eraginez magia umeentzat dela pentsatu dugu. Baina hori ez da horrela izan behar. Odei magoak eskaintzen digun sentsazioak lana publiko guztientzako magia ikuskizuna da. Umoreak eta magiak eramango gaituzte teknologia berriak aztertzera eta zer nolako eragina duten gizartean ikustera. Ni 6 urterekin hasi nintzen, eta justu bertan, YouTube hasten ari zen, orain dela gutxi egiten dez, YouTube, orain ja eguneroko gozo bezala dakau, baina ja hor hasten ari zen, eta lehenengo trukoak agertzen ziren, truko revelado eta olako, orduan, ni hor hasi nintzen pixkat gauzak ikusten. Gegia da ni oso lotxatia nintzala, orduan ez duen inoiz aurrera pausu bat ematen, eta gero xeagoia amak esan zidan behin, guazen mago batekin zeitea, emanaldi batea juten geha, ikusten dugu, eta bukatzean, beragana hurbiltzen geha. Eta hola egin nun, eta politxa izan zen azkenin, aholkutxoren bat emate izu, gero beste mago batekin zeinte izu, beste aholku bat, azkenean aholkuen bildu maite izu, eta bukatzean gauza aprobetxagarriak daude, eta horrela izan zen pixkat benetako hasiera. Sentsazio desberdinak sentituko dituzte ikuslek, ez bakarrik sorpresa, baita unkitasunerako momentuak egongo dira, deneta egongo da hortxe. Orduan, horra laburbildu nahi genuen, baina gaina ikuskizunak badaka sorpresa pixka teknologiari buruz egingo dugu, eta nola teknologiak gure bizitzan, zelako eragina dakan, ona eta txarra, iritzirik eman gabe, publikoa da iritziak emango duen emanaldia bukatzean, baina horrek ere sentsazio desberdinak sortuko ditu publikoarengan. Eta azkenen, egitan tituluak izenburuak horri egiten dio referentzia, baina antzokitik atera arte ez dakizu oso ondo zergaitik, ez da referentzia hori. Hori da azkenen magiaren ezaugarri politienetariko bat, behintzat gure ikuskizunetan bai, aur kuadrilla batek asko disfrutatuko du, 5 urtetik gora, 4 urtetik gora, baina heldu kuadrilla bat aurrik gabe ere oso ongi pasa dezake. Sentsazio ikuskizuna oso eszenaratze bisuala daka, ideia oso originalak publikoak aurretik ez ikusitakoak, erritmo oso altua, orduan ez da hori ikuskizuna bakarrik, askotan magiak klitxe hori daka, ez da, baina magoen helburua da hori apurtzea ere eta horretan gabiltza pixkanaka, beraz, bai, edozein ikuskizun, edozein magia ikuskizun, gurasoi ere ikustea gonbidatzen zaie beti, ez eta, askotan, ez dira etortzen ez da, baina pixkanaka. Nik usteet behintzat kalitate altuko eskaintza asko daudela, asko. Konpainia profesional ikaragarriak daude bere lanak euskaraz eskaintza dituztenak, eta nik uste zorte handia dakagula, zeren benetan produktu, benetan politia dakagu hemen eskaintzeko. Nire kasuan, beti da nik euskaritza itea, txikitan nik ikastolan ikasi nun, orduan ezinezkoa zan euskaraz ez aritzia, gaztelaniaz egiten dugu lan baita ere, baino egia da, zure herriko hizkuntzan magia egin alizatia eta zure artea edo gustuko dakazun arte hori zure hizkuntzan partekatu alizatia, politia dela eta azkenin, bultzada pixka da. Gora doa, aspaldiko errepika, kapitalismoa ozonoa, Wall Street karbonoa. Langilearen zat, neurriak, murrizketak eta trabak, eta elitea elikatu. Immigrazio masiboa nunda integrazioa, prezian konzentrazio esparrua. Batzuentzat egazkin pribatua, besteentzat plastika zaharrezko barkua.
Bada 12 pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean Jon San Pedro, Basque Center for Climate Change-eko kidea dugu hemen gurekin, ondo etorri, Jon. Eskerrik asko, eta eskerrik asko gonbia beragatik. Eta tira, hasiko gara hitz egiten, ez, apur bat, erakunde politikoei ere begira izan ere, azkenaldian geroz eta gehiago entzuten dugu, ez, klima larrialdia bera eta guztiek agendan dagoeneko badute markatua, eta bagabiltza ikusten hainbat eta hainbat ekimen, ez, apur bat horri lotuta, ez, zer deritzozu horri? Nik uste dut prozesu bat izan dela, ez, azken urteotan ikusi dugu nola, ez dakit, izan ditugun bero boladak, eta gero eta batazbesteko temperatura gero eta altuagoa da, eta nik uste dut jendeak hori ikusten hasi dela gehiago, ez, azken urteotan ere hau ezoiko gertaera asko egon dira, eta hori jendeak ikusi du, eta nik uste dut horrek asko bultzatu duela ere, kontzientzia klimatikoa eta akzio klimatikoa aurrera, ez. Eta bestalde batetik ere nik uste dut hori orain izan dugun erregai edo gasaren urritasunaren ondorioz, eta horrek egin du argindarraren prezio egotzeak, horrek ere nik uste dut kontzientzia klimatiko gutxiago daukan jendeak ere klima krisia bere lehentasun bat bilakatu da. Orduan nik uste dut prozesu eta prozesuaren ondorioz nik uste dut agintari politikoek hori klima krisia beren agenda politikoen erdialdean ipini behar izan dutela. Bai ez, gainera klimaren krisialdi hortan badira hainbat eta hainbat ertz, orain justu energia azaritu zara, ez, horren bueltan esaterako energia trantsizioarekin edo lotuta, ez, alor horretan ere hainbat ekipenari da bultzatzen, eta oso famatuak egin dira behintzat azken aldian, ez, eolikoen bueltako albisteak bereziki, ez, eta horrela ere bada beste parte bat badela, ez, ingurumenean horrek izan dezakeen inpaktua, ez, eta bai ikerlariek, zein gizarte arloan ere horrekin kontu zibiltzeko deiak. Bai, trantsizio energetikoa nik uste dut ezinbesteko ardatz bat dela, baina kontuan izan behar dugu ere badaudela beste lehentasun batzuk eta beste ardatz batzuk. Adibidez, lur edo basoen kudeaketa edo biodibertsitatearen babesa ere lehentasun sozialak izango dira. Eta orduan, gu badakigu energia berriztagarrien garapen masiboak beste lehentasun hauekin gatazkan ere sartu daitezkela. Eta orduan, nik uste dut ingurumen inpaktuaren azterketa ezinbestekoa izango dela. Adibidez, energia eolikoak edo eguzki energiak behar duten lurra beste ekoizpen batzuekin sartuko da gatazkan. Eta hori ikuspuntu zabal batetik ikusi beharko dugu. Eta bestalde batetik energia eolikoak badauzka beste arazo ekologiko batzuk, animalientzat edo paisaiekin erlazionatuta. Orduan, nik uste dut ingurumen inpaktua modu zabal bateaz ikustea, ezinbestekoa izango dela, trantsizio zentzudun bat izateko, ez? Bai ez, horrelako proiektuak aurrera ateratzeko noski ikerketak badu garrantzia asko, nolako eragina ez izan dezake halako proiektuak aurrera emateko orduan, eta nolako harremana dago ez, hemengo ikerketa esparruekin eta bertoko gobernuekin. Bai, gu ikerlari bezala, gu interesik gabeko ikerketa egin beharko dugu, ez? Eta orduan, horrek esan nahi du, agente guztien ikuspuntuak kontutan hartu izan beharko dugu, prozesu hauek garatzeko, ez? Da gu, adibidez gure zentruan, eta ikusten dut, zientzian orokorrean, partizipazio taldeak eta alako mugimenduak bultzatzen ari dira, gu ere ikasi behar dugulako zein ikuspuntu, nola ekarri ikuspuntu guzti horiek gure zientziara eta nola entzun eta nola galdetu. Eta nik uste dut, gure zentura zientzian orokorrean mugimendu hori ikusten ari naiz. Eta zientzilariek edo ikerlariek ikusten ari gara nola beste ikuspuntu batzuk erakartzea derrigorrezkoa da erantzun edo emaitz zentzudunak izateko. Eta hori gertatzen ari da. Eta horre, gobernuak ere aipatuta ez, zein batean ekonomiak edo ez, inpaktu ekonomikoak ere badu hor eragin zuzena batetik kapitala bera, ez da, eta bestetik halako proiektuek eragin ditzaketen inpaktu ekonomikoak hortik? Bai, nik uste dut proiektu berriztagarrian inguruan euskagula bi aukera nagusi, ez? Nik uste dut lehenengoa da daukagun sistemarekin aurrera egin, eta honek daukan kalteak aurrera eraman, eta horrek esan nahi du, energia berriztagarri megaproiektu batzuk enpresa gutxi batzuen eskuan ustea eta beraien interesen edo beraien moskinak gehiagotzeko tokietan ipintzea proiektu hauek beste agenteekin ezer konsultatu gabe, baina beste aukera da, ez dakit, trantsizioa aukera bat bezala ikustea, ez? Eta hortik mugitu sistema dezentralizatu batera. Eta, adibidez, herrialdeka edo ez dakit, kooperatiba txikiak bultzatu, eta struktura energetikoa txikiagoak
sustatu, ez? Eta horrek nik uste dut energia ere demokratizatu dezakela eta jente lokalen interesak mai gainean ipiniko dituzkela, ez? Eta orduan, gu zentruan eta baita EHUk eta Ekopolek eta talde askok lan asko egiten ari dira sistema deszentralizatu hauen onurak ikustarazteko, ez? Eta nik uste dut hori, gauza hori, bide horretan lan egiteko aukerakagola. Bai ez, gainera azken batean zuek ere lan egiten duzu ez, halako erabakiak hartzen direnean, jasangarritasuna edo garapen jasangarri hori aintzat hartu dadin ez, eta aipatu ditugu ertz batzuk, baina bada ere ez, osasunean izan dezaketen kalteak eta... Bai, gu azkenean, gure lanaren garrantzi handia da integrazioa. Hau da niretzat erronkarik nagusienetarikoa. Normalean badira neurri asko eta ez daude askotan konektatuta. Eta hori guretzak da erronka nagusienetarikoa. Adibidez, biomasaren garapena. Biomasa klima aldaketaren aurkako soluzio bat izan daiteke, ez du karbono dioksidorik isurtzen, baina beste alde batetik biomasa jartzeko behar dugu lurra, eta lur horrek beste ekoizpen batzuekin lan egingo du. Eta gainera biomasaren erretzeak ere beste kutsatzaile batzuen iturri handia da. Orduan, adibide bat da, baina esan nahi doana da hori ez politikoki koordinazio bat bilatzea edo politiken integrazio bat bilatzea hori ez dakit arazo, baina erronka handia esango da etorkizun hurbilean. Hori, suposatzen du gertatu daitekela ez Euskal Herrian bakarrik, baizik eta orokorrean neurriak aurrera eramategerako orduan, edo bada Euskal Herrian bereziki ez, nabarmentzen den zerbait? Bueno, mundu osoan gertatzen da, baina Euskal Herrian ere dauzkagu halako koordinazio proiektuak, ez? Eta gu adibidez zentrutik halako agente askorekin eta departamentu askorekin egiten ditugu lan, eta halako analizio proiektuak burutzen ditugunean, beti saiatzen gara, ez dakit nola esan, departamentu edo erakunde ezberdinekin lan egitean, hemen Euskal Herrian baita. Beraz hor, transversalitatea edo ez, litzateke idealena. Eta horretaz aparte, justu emisioak aipatu dituzu hor adibide gisa, ez? Eta ikusi ditugu azken aldian, ez, datuak okerrera egin dutela, edo bintzat asko hazi izan dira, zuek ere esan duzue hor zein da egoera? Bueno, gu egin dugu gure zentroan egin dugu estatu mailarako analizia, eta ikusi dugu 2022an beste 2 urteekin konparatuta emisioak gora egin dutela. Eta daude bi arrazoi nagusi. Eta lehenengoa da gurpil efektu bat, klima aldaketak dakartzan lehorteak, horrek energia hidraulikoaren potentziala gutxitu du. Eta orduan elektrizitatea hidraulikoarekin ezin badugu egin, gaza erabili beharko dugu. Eta horrek igotzen ditu emisioak, ez? Eta beste alde batetik ikusi duguna da mugikortasunarekin lotuta, ez? Mugikortasunaren emisioak ez dira aldatu, naiz eta erregai fosilen prezioak aldatu, ez dugu ezer ikusi. Orduan, hor ere beste ardatza hor dago, ez? Nik uste dut. Eta mugikortasunarekin lotu da zen neurri hartu aldira. Izan ere, egia da hori badela agian, herritarroi egunerokotasunean gehien eragin aldigutenak, eta badabiltza ez, hiri batzuetan, ez dakit kotxeak zentroetatik kentzen, baina horre zer da behar dana? Bueno, mugikortasunean, nire uste badira bi ardatz nagusi, ez? Eta lehenengoa eta garrantzitsuena niretzat da sistema erabat aldatzea. Irakurri nuen, lurralde urbanoaren eureko 60, ia denbora guztian geldirik dauden kotxeentzako dagoela, ez? Eta horre ez dauka zentzurik. Eta nik uste dut planifikazio urbanistikoaren ardatz nagusienetariko bat mugikortasuna izan behar da, ez? Eta orduan, nik uste dut lehentasuna oinezko edo bizikletei eman behar zaiela eta baita garraio publikoari, ez? Eta hori da lehenengo ardatza eta niretzat garrantzitsuena. Eta bestea da erregai aldatu, ez? Erregai fosekin doan kotxeak kotxe elektrikoekin aldatzea, ez? Baina horrek niretzat ez dauka zentzu askorik, zen ikuste dut badakigu orokorrean energia murriztu behar dugula, eta mugikortasun sektorean badaukago aukera hori sistema aldatzeko, eta adibidez erregai aldatzea, garrantzitsua izan daiteke, adibidez sektore batzuetan, ez dakit, ondasunak garraiotzen dituzten kamioiak horiek aldatzeko saiak dira, horretan agian erabili behar ditugu erregai garbi hauek, baina ez dakit nire lehenengo gomendapeana izango litzateke hori sistema berpentsatzea, ez eta ikusi. Bai ez beraz, saia da edo arazoak egoten dira agian alakoak, edo emisioak berak murrizteko eta antzeko akordioak lortzeko saia izaten da. Normalean gauza hauek badakigu erakundek normalean epe motzean egiten dutela lan, edo 4 urteko epeetan egiten dutela lan. Orduan, naiz eta gu badakigu urgentzia dagoela eta neurriak orain hartu behar dira, baina normalean prozesu hauek, sistema ekonomikoa
eraldatzeko estrategia epe luzerakarako egin beharko da. Eta orduan, hori erakundeak epe motzetarako interesak badauzkate epe luzean egiteko gauzak zaiak dira normalean, eta hori nik uste dela arazorik nagusienetarikoa. Gero, emisioak aipatu ditugu, baina ere ez bada hor beste datu bat agian ez, entzutezua badela temperaturaren gaia bera ez, azken 8 urteetan ez, inoizko aldirik beroenak jasan izan ditugu, eta horrekin lotuta zein da panorama? Bueno, bai, ez zaten zuen bezala, horrela jarritzen bat dugu temperatura, bataz besteko temperaturak eta baita ezoiko gertaerak, bero boladak edo elurteak gertatzen jarraituko dira. Eta horrek badauka inpaktu zuzena, hainbat sistemetan, baina adibidez gizakientzat badauka inpaktu zuzena. Gu badakigu edo urtero ikusten dugu bero boladekin lotutarako heriotzak igotzen ari direla toki guztietan. Eta baita kutsadurarekin lotutako heriotzak ere, uste dut daukagun Estatu Espainiarreko azken datua dira 5.000 heriotz kutsadurarekin lotuta. Eta nik uste dut datu kezkagarriak direla, ez? Eta hori da, horrela jarraitzen badugu alako gauzak izango dira, edo baita nekazaritzarako, ez? Nik uste dut produkzioa murriztuko da, badauzkagu alako temperatura altuagoak, edo gertaera, edo lurteak, eta horrek nekazaritzaren inpaktu zuzen bat izango da. Ez da, lehentxago aipatu zu apurratez hauek iraultzeko sistema bera, ez dela datu beharko litzatekela, hala ere badira ondo bidean diren neurriak? Bai, badira neurriak, baina gauza nire ustez da herrialde askok epe oso luzerako hartzen ari dira, konpromesuak. Ez, badibidez, Europar Batasunak neutralitate klimatikoa, edo, emisioak 0 izatea, ez, neutralitate klimatikora 2050 urterako esarri du, eta Txinak eta Indiak 2060 eta 2070. Eta orduan, gauza horiek oso garrantzitsuak izango dira etorkizunean, baina baita ere oso erreza izango dalako epe luzerako konpromisoak hartzen, ez? Eta orduan, naiz eta progresua dagoen ikusten ari gara epe laburrerako edo epe ertainerako helburu klimatikoak hartzeko zailtasunak daudela, ez? Eta naiz eta hori izan denuen, ez? Naiz eta epe luzerako gauzak oso ambiziosoak diren epe mortzean arazoak izaten ari gara. Bai, ez da, aipatu dituzu herrialde batzuk azken batean arazoa ez da, ez, tokian tokikoa baizik eta global mailakoa da, eta, ez, horzuek ere ikerketak, eta, lan egiten duzu apurrat mundu ikuskera horrek nolako garrantzia dauka, ez, izan ere hori, azkenean ez, politikariek neurriak tokian toki hartuko dituzte, baina hor bada elkarlanaren balioan jartzekoa. Bai, gu normalean hori, ez dakit Europa edo Estatu Euskal Herri mailako trantsizioan egiten dugu lan, trantsizio energetikoan, eta hori, Europako trantsizioak aztertzen dituzunean, edo tresna globalak, eta olako erabiltzen dituzunean, zure emaitzak batzuetan, naiz eta zuretzat, zentzugarriak izan beste herrialde batzuetakoek ez dituzte onartzen, beraien errealitatea ez dute representatzen. Eta orduan, gure proiektuetan normalean saiatzen gara, herrialde ezberdinekin kolaboratzen eta beraien ikuspuntua gure tresnetan eta gure emaitzetan ere sartzen, ez bestela. Eta ez bakarrik Europa mailan, joaten bagara mundu mailara, helburu klimatiko global hauek batzuetan ez dute, ez dakita, ikuspuntu afrikarrak edo asiatikoak bere ganatzen, ez? Eta normalean, beraien ezaugarriak edo garapen ekonomikoak, eragina izango du gure emaitzan edo egiten ditugun hausnarketetan. Bai, ez izan ere horrek kristolako garrantzia izango du, izan batzuk norabide batean baldin badaude eta besteak beste batera hor ez da konponbiderik. Ez, hori argi dago, nahiz eta, baina esan edo da hori, helburu klimatiko globalak hartzeko denok bide batean egin behar dugu lan, eta elkarlan hori oso zaila da. Baina baita ere lokalki bultzatu beharko dugu. Lokalki akzio lokala ere oso garrantzitsua da, beti gora bultzatzeko erakundeak, eta akordio internazional edo global horiek motibatzeko, gizarteak esan behar du gu prest gaudela alako gauzak. Eta gainera hor, azken goi-bilera, hainbat goi-bilera egiten dira, urteetan zehar, eta hor hartzen dira erabakiak, ez bota dituzu lehen batzuk, ez dakizien malgarren urtera arte hau egin, urrengo urtean hause egin, baina gero egia da ez, agian ematen duela benetan ez direla aurrera eramaten, edo benetako eraginak ez direla lortzen. Bai, hori ikerlari moduan, guretzako gailur hauek garrantzitsuak dira, halako debateak, ikustean herrialde guztiak nola helburu klimatiko globalak eztabaidatzen edo sartzen dituzten, ez? Esaten duzun bezala, hori lehenengo kopa izan zen 1980 urtean,
gero izan genuen Kyoto protokoloa 97an, eta hori izan ditugu Cancuneko akordioak 2010an edo Pariseko akordioa 2015an, eta zu karbono dioksidoen emisioak ikusten badituzu, etengabe joan dira gora, ez? Eta horregatik nik uste dut teorikoki gailur hauek erabilgarriak izan beharko liratekeela, baina aldi berean, ez dakit, konpromisua edo edukiak, ez dakit zerbait aldatu beharko da, benetako emaitzak ikusteko, ez? Eta horra bidez, aipatzearen ez da, Egiptoko COP27 bera zer iritzi duzu, ez, azken hontaz? Bueno, aukera galdu bat, ez? Nik uste dut gauza honak ekarri ditu, adibidez, hori kaltea konpentsatzeko diru laguntzaz osatzea, hori gauza hona da, eta aurrera pausu garrantzitsua da, baina nik uste dut aukera galdu bat, ze karbono dioksidaren emisioak gutxitzeko neurriak beharrezkoak dira eta oso urgenteak dira eta ez da ezer egin arlo horretan. Eta baita ere nik uste dut esperantza handia zegoela COP Afrikarra ditzen, ez? Eta nik uste dut hainbat Afrikar herrialdeek zeukatela esperantza handiak hori beren ezaugarrietarako biratuta zuten neurri batzuk esartzeko, ez? Eta hori ez da gertatu, adibidez, resilientziarako neurriak edo resilientziarako finantziak eta halako gauzak Afrikako lurraldeetan oso garrantzitsuak dira, eta horretareki ez da ezer gertatu. Eta halako goi-biletatik, ez, apurrat mundu mailako akordioetatik iritsi den neurririk azpimarratuko zenuke edo esan duzunelka honek bai izan du eragina edo palpablea izan da? Bai, bueno, nik adibide bat jarri, badaude neurriak ondo egon direnak, eta ni adibide bat jarri nenuen zela ikatza, ez? Lehen hitz egin dut hori integrazioa eta politika ezberdinen integrazioa, eta ikatza adibidez izan da oso eredu ona, ze ikatza da klima aldaketarako, eta baita ere kutsadura lokalerako iturri nagusienetarikoa. Eta orduan, ikatza debekatzean edo ikatza bukatzean, sistema askotan onurak ekarri ditzakezu, ez? Eta gainera, halako trantsizio bat, ez, meataritza sindikatuekin egiten badituzu, langile baldintzak babesteko, eta hori, nik uste dut, trantsizio eredu bat izan daitekela, nola ikatza bukatu da hainbatokietan eta Estatu Espainiarren adibidez. Ez da, mehatzariak edo aipatu dituzu hor, importanta izango da ere ez, sektorea egian, apurrat begirada altzatu, eta bai ikerlariek, gero ez dakit ez, langileak eurekin, eta herritarren artean ere komunikatzea. Hori da gakoan irustu, horregatik nago denbora guztian esaten hori politiken integrazioa, ez, naiz eta ikatza oso kaltegarria den, giza osasunarentzat edo klima aldaketaren arazo nagusienetarikoa dela, eske arazo sozial bat daukazu hor, eta dauzkazu mehatariak, dauzkazu realitate lokalak eta herri askok horren oso dependenteak direna, eta hori ere integratu behar da politiketan. Eta horregatik da nire erronka nagusienetarikoa sektore guzti hauek batera jartzea, ez? Ez da, aipatu zu ikatzarena, esan duzu ez bairela hor beste hainbat, eta bere halakotasunez, nahiz da ez, emisio ez hitz egin dugun apur bat, bere halakotasunez hartu beharreko neurririk ez bada identifikatu eta agian inork ez diola heltzen horri? Bai, gu gure komunitatean ulertezina egiten zaigu erregai fosilek dauzkaten diru laguntzak. Erregai fosilak oraindik ere energia berriztagarriek baino askoz diru publiko gehiago eramaten dituzte. Eta azken urteotan, urte bakar batean, 121 igo dira. Eta uste dut direla mundu mailan 180.000 milioi edalako astakeri bat. Eta ez dugu ulertzen, transizio, ez dela ulertzen. Nik uste dut eredua, edo adibide hona da ikusteko, nola interes klimatikoak eta interes politikoak atazkan sartzen diren. Ikerlari komunitatearen zat, argi baino argiago dagoen neurri batek, ez dauka eragin politikorik edo politikoki ez da esartzen, eta horregatik hori ikusteko eredu bat bezala ikusi behar dugu. Eta zuek horre esaterako ez zer nolako proiektua dituzue edo bintzat azpimagarraienak esku artean ez edo zeintzuk dira ikerketa hildo nagusiak? Gure taldean normalean egiten dituguna da trantsizio energetiko multidisciplinarren analizia, horrelakoak esaten duen bezala. Gu badaukagu helburu klimatiko bat eta horretara llegatzeko badauzkagu hainbat bide, eta gu hainbat sektore ezberdinetan dauden kalteak eta onurak aztertzen ditugu, eta saiatzen gara bide bat gomendatzen, eta ere, bide hori, horregatik esaten nuen, beste agente eta beste herrialde eta beste agente lokalen ikuspuntuetik beraien informazioa ere barneratu behar dugu, gomendatzen dugun bidea,
bakarrik ez dira zenbakiak, ez? Beraien errealitateak ere representatu behar dituzte, eta horregatik horrelako analisi globalak edo transdisciplinarrak egiten saiatzen gara. Bai, ez, eta azken urteetan bai eman da asko, azkenan ez gizarteak gauza guzti hauek ulertu behar izatea, bintzat kontzientziazio mailatik, ez da? Eta hor, zelan ikusten duzu ez Euskal Herriko gizartea adibidez? Bai, nik uste dut Euskal Herrian kontzientzia asko dagoela, eta azken datuek esaten duten arabera, nik uste dut 180 edo pentsatzen du klima aldaketa emergentzia sozial bat dela, ez? Eta horrek zenbaki hori oso nabarmena da, eta asko handitu da beste urteekin konparatuz. Gero gauza da, bakoitzak etxean egiten dituen ekintzak ez dira asko aldatzen urtean zehar, ez? Badaukagu birziklapena edo kotxea gutxiago erabiltzea. Nik uste dut orain gazteek bultzatzen dituzten akzio klimatikoekin, nik uste dut jendea orain prest dagoela ekintzak gero eta gehiago eguneratzeko, ez? Eta nik uste dut hor esperantza badagoela. Ez, baztak aipatu dituzu, eta hor agian bada arrakala bat, ez? Generazio nagusienen artean eta gazten artean halako gaietan sentsibilizazioa izateko. Bai, azkenean beraiek jasoko dituzte ondorio latzenak, eta beraiek mugitzen ari dira, eta normala da. Baina ez da justua beraien gainean ipintzea karga guztia, ez? Uste dut guztion ahalegina izango dela, ze adibidez, etikoki gu jaso genuen planeta burrengo belaunaldira gutxi barko genuke gutxienez, ez? Eta orduan, nik uste dut gazteek bultzatuta, baina denon ahalmena izango dela hau. Osondo, gakopia bate bota dituzu, ez? Eta hor bada ere ez guztiok hori zabaltzeko mezu hori. Beraz, eskerrik asko Jon gaur gurean izatearren, ia beste batean ere ez, gurera hurbildu zaitezken, eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Mucho cerveza, buruan puti vuelta. Etxetik eteneta, etzinator de vuelta. Etzerruan atazko, gainetik txiri vuelta. Elitan ibarra escalocarse saueteta. Entzuten su versión, hoy nace el más cabrón. Esto su lertzen, así que hor konpon. Txikitatik batera, petardokin kalera. Jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezenak garrapona, así que dale don dale. Así que dale don dale, dale don dale. Egun hau itzarri tragos en el jaizal. Así que dale don dale, dale eli don dale. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude.
gaude Etxepen gaude gu, nore zuazu Jesalen parranda hau eseri moskortu Gurekin bilduzu, txiki urragu Azkal hostien niño kristona jolaiu Etxepen gaude gu, nore zuazu Etxepen gaude gu, nore zuazu Nore zuazu, nore zuazu Etxepen gaude gu Apa, kaixo, ni bengo naz, eta gaur galduta bideoklipa aurkezten ator. Piskatola labur bilduz galduta kantak zoten duna da, nolabait gogoeta moduko bada oroitzapenen inguruan, lagunen bizitzan inguruan ere bai, eta pixka bat dena tonu melankoliko batian. Hemendikan bihotzez, mila esker, Amaika Telebistako jendia, eta bizi musika programa ikusteago bandatzen dizuet, eta hoize, bale. Besarka da hondi bat, eta ongi segi. Kalian botata, indarrik apeno zela Ezerrek posten nahuela, da esan ze inber Izpilu frentian beldura, galduta dolako burua Zin aurkitu bide bat, hemendik galduta Zerua gorri eta bihotza beltza, lurra hotza eta hankutxik abiltza Zenbat alditan esan genula badena, hobeto jungo zela Odeien onduan begira, zemouz goitikan bizitza Ez zaudenetik aldatu nazela, hemendik aldatu dela dena Odeien onduan begira, zemouz goitikan bizitza Ez zaudenetik aldatu nazela, hemendik aldatu dela dena Txikitan beti farrez, etorriko zenai Barkian jolasten ta, lagunekin lasai Ta guain, laguna galdua, gauetako itzan Taberna barruan sartuta Laguna aldentzen nahi dela pixkanaka Dituak aldu zapostuko Bekira da galdu adura Ametsa galdu zien atzo Urpil batia miragago Bihar zerretorriko den galdezka Ezer jakin gabe Odeien onduan begira Zemouz goitikan bizitza Ez zaudenetik aldatu nazela Hemendik aldatu dela dena Odeien onduan begira Zemouz goitikan bizitza Ez zaudenetik aldatu nazela Hemendik aldatu dela dena Txikitan beti farrez Etorriko zenai Parkian jolasten da Lagunekin lasai Ta guain, laguna galdua Gauetako itzan Taberna barruan sartu
Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unean, eta hortarako gaur ditut hemen nirekin Aritz Branton eta Ibon Meñikak, ondo etorri. Eskerrik asko, ekarri. Eta tira, gaurkoan soldata arrakalari eta etxeko langileen aferari helduko diogu hasteko, eta hortarako badaukagu etxeko langileen bueltan, egoilarrak diren horien inguruko datu berri batzuk atera ditu elek, beraz ikusi ditzagun eta helduko diogu gaiari. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñan. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio egun sexuaren araberako lan-banaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egorari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Tira, gero sakonduko dugu etxeko langileen aferan, baina atzo bertan izan zen soldata berdintasunaren eguna, eta ikusi dugu kasunetan Labek egindako protesta bera, eta hor bada aipatzekoa besteak beste agian tira, nolait esatearren nor duen erantzunkizuna, honen gainean gauzak normaldu daitezen, edo behintzat parekotasun hori heldu dadin. Bueno, ez dakit okerna bilen, baina esango nuke lege batez behar da konpon lezakeela neurri handi batean. Alikia, legez kanpo esatea ez berdintasun hori egitea. Legez, ez? Ez dakit hori den legez edo ez dut uste. Askotan ematen da ez legeak eura gauzatzuk markatzea, baina gero aplikatzerako orduan. Bai, eta gainera, emoten dan errealidea da normalizatzen dela, ez? Danok dakigu momentu honetan, lan berdina egiteagaitik, soldata ezberdina jasotzeko arriskua edo egoera emoten dela, eta batez ere, emakumeak direla, horien kalte ordain guztia jasotzen dutenak emakume utxe izateagaitik. Eta horrik, maila batean, egiturazko arazo problematika bat azaltzen du, neurriak behar direnak arlo politikoan, arlo sozialean, eta jendarte moduan baitera hartu beharko liteken erantzukizuna, ez? Maila ezberdinak badauden ere, ez? Eta batez hor nik uste dut dagoela erdigunean elementu oso garrantzitsu bat, eta bala batez ere emakumeak gutxiago ordaintzearen noiteko, gutxiago kobratzen atzean dagoen noiteko, ez? Egoera horren izan erreparatzen diogu, ez? Eraldaketa prozesu oso baten beharra daukagu, baina batez ere hor badaude elementu batzuek, eta geroari helduko dutzegunen moduan, batez ere feminizatuagoak direzen lan eremu horiek baitere, ze balio politiko, sozial gutxietsua dagoen, eta horren ondoriz baitere, nolabaitere, soldata gutxiago jasotzeko baitere, normalizaziorako baitere, arriskua handiagotzen da, eta guztot horreri heldu behar zaiola. Sindikatuek guztot heltzen ari diola gaia, agian beranduegi, mugimendu soziala baitere, pentsionistak baitere landu dute, mugimendu feministak, nik guztot badala erdigunean jartzeko elementu bat, ze problematikaren aurpegi asko ematen ditu, ez da. Erabat adoz, bai, erabat adoz. Usted gainera hori erdigunean ez izatea ulertezina dela. Hori funtsezkoa iruditzen zait, bai. Eta ez zuk esan duzun bezala, gizarteak berak gai hori landu eta asimitu behar du, ezta? Baina, uste momentu honetan behar bada bultzada bat emateko lege bat edo halako zerbait interesgarria izan litekela. Zen ere hor, bada beste afera bat agian sektore feminizatuetan ematen dela gehiago, ez? Sektore guztietan, baina lan hitzarmenen afera ere hor da, eta asko kostatzen da lan hitzarmenak egitea edo aurrera ateratzea, ez? Aldaketak datozenean sektore hauetan, eta hor, gobernuek eurek agian hor einzidu bai dezakete, ez? Patronalai bereziki. Bai, eta batez ere, atzo baita ere salatu zuten, ez?
gaur egun inkluso errealidadearen noiteko radiografia zehatzik be ez daukagu. Badaudelako, batez ere, sektore horietan asko edo kontraturik gabe, edo hitzarmenik gabe, edo baldintzak oso desegoki batzuetan lan egiten daudenak. Horrek maila batean ekartzen duena da, izebersaren punta bat baino ez dugula ikusten, baina atzean dagoen estrukturalaren elementu guzti horiek gaur egun egitare ez daudela azalera hasita ez. Eta inkluso badaude datuak adierazten dutenak dakiguna baino gehiagoko errealitate bat dagoela horren atzean. Horreri erreparatu beharko geniok, noraiteko arautze bati erantzuteko lehenengo jakin behar dan zein metako errealitatea daukagun, eta horreri baitere jarri beharkoz bitartekoak. Bai, eta gainera, iruditzen zait zati handi hori aipatzen duzuna dela normalizatua, eta oso jarrera ohikoa dela izatea, bueno, hala da, horrela da, eta noski, hori esaten badugu, kalte guztiak onartzen ditugu, besterik gabe, eta ez da bidea, ez? Eta horre, esan du baiela beste edo sektore feminizatu batzuk oraindik ere zaurgarriagoak direnak, eta hor bada ez etxeko langileen afera ikusi ezagun bideoa eta alduko diogu horri. Etxeko langileen 87%ak ez du kobratzen dagokion gutxieneko soldata. Hori da etxeko langileen elkarteak urteroko txostenen ondorio adierazgarrienetakoa. Bizkaiko etxeko langileen elkarteak Eguzko etxeko langileen egoerari buruzko datuak zabaldu zituen asteazkenean. Elkarteak nabarmendu duenez, naiz eta ia langile guztiak altan eman egon, gehienek legez kanpoko baldintzetan dihardute. Izan ere, txostenak jasotzen du beharginen 72ak beharko luketen baino lanaldi luzeagoa dutela. Hau da, 2-3, 60 ordu baino gehiago egiten dute lan astean. Beraz, atzeden legedia ere ez da betetzen. Datu horiek langileen egoera lazgarria agerien uzten dute. Izan ere, etxeko eta zaintzako lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzen. Halaber, elkarteak egiaztatu duenez, ohikoak dira mespretsuzko esaldiak eta mehatzuak. Baita eskubideak ukatzea ere, erregularizazio ezak ahalbidetzen duen babesgabetasun egoera aprobetxatuz. Edonola ere, elkarteak argi utzi du gai horitako askok konponbide erreza izango luketela. Gehiagikaria horiei muga jartzeko borondate politikoa balego. Tartean, erregularizazioa simplifikatzea, gizarte arloko epaitegien jarduna arintzea eta gizarte segurantzaren bulegoetara aurrez aurrez hartzeko erraztasunak ematea. Tira ez, hor berez badira sindikatuek eta langilek eurak baituzte proposamenak egoera hau iraultzeko, baina talde honek oso babes gutxi dauka, ez da? Eta horrea okerrena, alegia sindikatu bat egitea ere, osatzea ere oso zaila izango zaie. Eta alde berean azpimarratu nahi nuke lan honen garrantzia. Zaintza lana zen garrantzitsua den, ez da? Eta askotan hori ez da estimatzen. Esaten da, hori egiten dute besterik gabe, ez da? Kontuan hartu gabe lanaren garrantzia eta langileen babes falta. Bai, eta, gainera, azkeneko hamarkadan, esan duke, eremunetako langileen visualizazioa areagotu izan da, ez? Baina, kontu hartu halko nuke baitere, nondik abiatzen ginen. Ez ikusia, desagertua, guztio konstienta ginenen errealitate batetaz, baina ez zegoena ez da regularizatuta, visibilizatuta sozialki, politikoko kinongo baliorik ez. Lan handi bat egiten ari da, eta maila batean visualizatzen ari da problematikaren noiteko aurpegi ezberdinak, ez? Baina, hor jartzen badoguz baitere, zeintzuk direzen hor dauden elementuak oso kezkagarra dira, ez? Osa, 10-etik 3 ez daukate kontraturik, eta hori gaur egun konstatazio objektiboa da. Atsedenaldirako eskubirik ez. Egiten duten lanaren soldata nahikorik jasotzen ez dutela. Nire egoera batzuk, bestelako testu inguru sozial-politiko batzuetara garamatzetenak, baina gaur eguneko 2023 urteko Euskal Herrian gertatzen ari dira. Nik aipatuko nuke bainera, normalean lan hauek egite dituzten perfilak, batez edirelako langile emakumezkoak eta migrariak. Eta maila batean horrek baitere, bestelako arrakala batzuk baitere azaltzen dituzte. Eta horri begira batez ere, nik uste dut, zuk lehen aipatu duzu, eta hor, bideon baita aipatu duzu, seguramente gaur egun ditugun tresna juridiko politikoak ez dira nahikoak izango,
baina ditugunak ere ez daude erabilita, edo ez daude modu eraginkor baten erabilita. Eta hoiei baita ere dagokion behak eta lan bat egin behar zaio eta fiskalizazio lan bat. Ze bestela gaude impunitatea, areagotzen edo gutxinez emoteko arriskua baita ere sortarazten, eta hori ez da justu. Bai, hori da, ez da, lege bat, paper bat bada, aizerik ez badabil. Beraz, bai, serio jarle gaitezen gaiarekin. Izan ere hor esaterako orain gutxi onartu zen 1.160 euroko gutxieneko soldata, baina klaro hori aplikatu egin behar da, eta jarri behar dira bermeak hori aplikatu dadin. Bai, bestela hitzak baino ez dira. Bai, gainera gero hor, bestak beste, hor badira gero etxeko langile batzuk ez, 24 orduz, etxe barruan egoten direnak ez, apurrate interino esaten dena, modu bertan eta horre ere, egoera berare ez da bat ere samurra eta horri buelta emateko. Bai, eta, bueno, justo zuk lehen aipatu dozu, ez, bihurtzen direlako baitere, gaur egun jendarte moduan, zaintzaren inguruan daukagun eztabaida potoloaren oiteko aurpegi bat bihurtzen direla, ez. Eta nik, zintzoki, egoera hori bizi izan dut. Gure amaren zaintzaile bat eduki dugulako, etxean 24 orduz, dela urte batzuk. Eta bizi duten egoera eta nolako bermea dauden, berein lana baitere, prestigioan jartzeko oso eztabaidagarria da, eta kolokan jartzen du norberaren noiteko posizioa ere, ez? Privilegio posizioa. Eta maila batean bihurtzen da, nire ustez, gaur egun ditugun erronka handienetariko baten, lehen aritzek aipatu den moduko elementu garrantzitsu bat. Eta da, jendarte moduan gaur egun zaintzaren eztabaidari heldu behar diogu, erralie bat dalako, elementu asko ditugu baitere, gero eta garrantzi gehiago duelaren sintoma bezala, eta modu integral baten erantzun behar zaio. Eta hor, danon interakzioa beharrezkoa izango da. Horre ere badago apur bat paperrak eta abarrak ez dituztenen pertsonen egoera, ez? Zaildu egiten zaie asko, bide guztiak apur bat ez normalizaziorako eta hori ondioko gehitu egiten da. Bai, bi gauza, 24 ordukoa, gorratzen zarete etxe aldean, nola izaten genuela zein zaila den etxetik ez ateratzea, langile horientzat oso antzekoa izango da askotan, ez da? Eta paperak aipatu dituzu, ez da? Nik beti pentsatzen dut gai honen inguruan, txikitan zaintza jasotzen genuela, ez da? Gurasoena. Eta orain, nire adinean, pentsat, gurasoak ondo dabiltza, eskerrak, baina noski zaintzea, egokitzen zait, eta eskertzeko, zaintza jaso dut, ez da? Beraz, zaintza ematea pozik eman behar diet, ez da? Hori da nire ikuspunta. Beharra pixkate bukolikoa, baina zaintza oso garrantzitsua da, bai. Bai, ez, apurat kontu guzti hauek ere etorri da ez, atzoko egunaren karietara, eta hor egin zituen adierazpen batzuk Idoia Mendia lehendakari orde, eta lan eta enplegu sailburuak berak ez entzungo ditugu eta helduko digu gaiari. Beharrezkoa den guztietan errepikatu behar dugu emakumearen berdintasunaren kausa, demokraziaren kausa dela. Eta emakumeek ezin dutela askatasun osoa izan, ez direla lehen mailako herritarrak beren independentzia ekonomikoarako tresna guztiak ez badituzte. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean, eta egia da gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber, nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik, tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egoteko. Adierazpen hauek ez, ikamika ere sortu dute ez, azken batean borroka eguntzat ez, manda beti eta hori aldarrikatu dena mugimendu feministak martxoaren 8 eta hemen proposamena badator lan saietik batean ere ez, nahiz eta lehendakari ordea izan, jaieguna bilakatzeko. Iruditzen zait jaiegunak oso ongi etorriak direla eta gauzak ospatzeko egokiak direla, baina gauzak ospatzeko moduan daudenean.
Eta oso argi dago, aurreko gaiarekin batera ikusi dugun bezala, bidea oraindik oso luzea da parekotasunaren aldekoa. Beraz ez zait iruditzen momentua denik, hori ospatzeko, eta alde berean iruditzen zait batzutan festa batekin arazoak estaltzen ditugula. Eta orduan nire zalantza da, jai egun bihurtuz gero, ez aldugu protestari edo aldarrikapenari garrantzia kenduko. Aldera, pertinentea. Eta, niri ez dakite, iruditzen zait horrelako adierazpenak eta horrelako testu inguru emoten direnak eta bar, ez dakite, niri gogora torri zait, eta igual da de formación profesionala gaitik edo, baina PSek, kasu honetan Idoia Mendia PSeko kidea dalako, horrelako esperientzia batzuk eukin izan ditu, eta inkluso gobernatzen zuenean, ez? Gogoratzen dote Patxi López lehendakaria zanean, urrien 25 begirako jai egun bat deklaratu zuen, ja ez du inork gogoratzen, zergaiti izan zen eta zergaitik egin zuen eta zergaitik ja ez dan. Eta uste dut, badirudiz duetela askorik ikasi egiteko moduetaz, ez? Hor daudelako bi elementu, ez? Bat da, jaiei begirako zelan landu beharko zenuken, ez? Eta nik uste dut galdu beharko zitzaioela baitere, borroka horretan diharduen subjektu eta jente askori. Eta ikusi baitere, ez da bai dela sortarazi. Horrelako egoera bat beharrezko balitz, ez? Eta iruditzen zait, hasi eta bukatu egiten duen zerbait da, iragartzen da, inongo eraginik ez daukona, masaia badirazpen publiko batzuk eta sakonera gutxikoa diruditela. Eta gero bigarrenik eta purtsuetan hitzek hildu dutzen hildotik, ez. Momentu honetan uste dut mugimendu feministak nahiko ondo markatzen nahi dituela zentzu direzen, ez, parekidetasunaren ikuspegitik landu beharreko borroka zentralak, ez. Zaintzari loturiko hor daukagu, eta batez ere gaur egun eta orokorrean ez baian dagoenean publikotasuna, ez, publikoan, ez, lo publiko esaten duen hori, ez, publiko hori, nola lantzen ari dan eta zeren arabera eta nor jarri behar dan zentroan inguruko eztabaida bat planteatzen nahi du. Eta horren horreri heldu behar zaio, sakonekoari horreri heldu behar zaio, ez. Eta nik azkeneko gogoetari baitere heltzen dioz, irutze azte berdina dela, ez. Niri zalantza sortzen zait, ez, uler dezaket horrelako egoerak, baina, zalantza sortzen zait, borroka egun bat, jai egun bategaz uztartzeak zemutako ondoriak ekar ditzaken, ez. Eta batzu baditugu eta uste dut baitere nahiko eztabaida sozial potolo bat daukala atzean, ez dela bakarrik modu, ez, gorriz jartzea egutegi batean, eta beraurekin ja pentsatzea jende guztiak ulertuko deuela zerbait ezberdinaren lagin bat danik, ez. Iruditzen zait hori baino askoz ere eztabaida serio bat zor diogula atzean dagoen borroka eta simbologia eta esangura guztiari, eta respetuz. Bai, nik, ados nago, beraz ez daukat, gauza handirik erantzteko. Izan ere behintzatez bada, ez, Ibonek esan du, mugimendu feministak markatzen duela ondo, eta batez ere azken urteetan indarpila bat hartu du, eta elkarrizketarik gabe alako bombak ere esan ezaketez, alako bombak botatzea. Edo bomboia, bomba baina bomboia, tori, kosoki bat eta ez hitz egin. Gainera hor, gero botatzen zuen, bultzatuko dituztela neurriak eta barrez, bapura soldatari begira edo behintzatez, asmo hori erakusten zuen, eta era berean esaten zuen ere Idoiak atzoko agerraldi horretan bultzatuko zituela neurriak gizonezkoak sartzeko sektore feministatuetan, ez? Baina, karo, nola jungo da gizon bat, ez? Baldintza txarretan den, ez? Privilegio horrekin gainera, baldintza txarretan den sektore batera lan egitera. Strukturala lanari, privilegiatu bidean sektore bat edo subjektu bat da, beraz, edo eso gora bortitz batean baino ez da aurkitzen, edo bestela horri errefusa utza egingo dutzo. Gainera, jakin-dakinean, zoritzarrez, zapalketa horren ondorioz, lan horiek kubrituak daudela. No gaitik, emakumezkoen gaitik, migrarien gaitik. Orduen, egoera hori, apurtxu bet, ez dakit ez, bihurtzen da oso adirazpen errez bat, baina atzean ez dauka sustentu politiko argirik, ez? Bai, niko ulertzen dut behar da empatia bultzatzeko interesgarria izan litekela, baina bestela zer da asmoa, normalizatzea, gero eredu hori. Ez alda interesgarriagoa izango eredu hori kentzea, edo betzea. Ze azkenean funtsean dagoena da, hemen denok lan eta bizi duin bat izateko eskubidea bernatu behar dugula. Ez problematika edo egoera txarrago batean daudenekiko noiteko ez, lotura horiek sustatu. Duin eta
eta duintasunez bizitzeko eta lan egiteko eskubide hori danontzako bermatu izatea. Eta gaur egun horrelako norabidean dauden ekinbideak uste dut ez diotela askorik erroari erantzuten. Maiztena egian aipatuzu ere badela eztabaida gai ez jaiegunen afera, ez? Bueno, gaur egun ospatzen ditugu jaiegun erlijiosoak ez, bintzat aurrek daude agendan markatuta, eta beraz interesgarria izango nintzateke ez, horren inguruko azterketa bat egin, eta ez hor bazen ez, azken urte honetan 22an izan da Elkano eguna ez, proposatu zutela ez, kontua da zer modutan egiten den hori. Bai, lehengoari loturik, nik eske niri justo gaia aipatu zuenean, etorri zait maiatzen lehena, burura. Ez dakit ez, gainera gertu daukagu ez, eta maiatzen lehena borroka egun bat da, langileen, ez dakit ez, subjektu horreri baiteke protagonismo berezi ematen zaion egune, eta konstiente gara, badagoela jende askorentzat, eta sektore askorentzat, nolaiteko esangura berezia daukan eguna, baina badakigu baitere, askorentzat baitere bihurtzen dela beste jai egun bat, eta gaur egun normalizazio horrek inongo edukiz ornitu gabea bada, realide guztiz ezberdin batzuek sortzen direla, ez? Eta gero daude horrelakoak adibideak, ez? Aurton edo, pasan urten eukin genituen horrelakoak, implementatzen dira eragin sozial ez dakit ez, nahiko kuestionagarriarekin, ez dut uste jende askorik baitere bere gain hartzen duenik, eta bakarrik ulertzen duena da, gaur egun eskolara edo unibertsitatea lanera joan behar baduan, edo ez baduan joan beharrez. Eta iruditzen zait, lan egutegiari loturiko eztabaida interesgarria dela, zuk aipatu dituzu erlijiosoak, eta nik esan nuke baitere, baditugu oso espainiartasun eta frantziartasun egun inposatuak, eta horrekiko eztabaida bat pertinentea bekit, baina... Bai, Elkanoren eguna alakoa izango zen, gainera, ez da? Hola, munduak konkistatu, eta hori, ez zaite iruditzen. Hau da, garaian, ikusiko pentsatuko zuten hori lorpen handia zela, ez da? Baina gaur egungo balioekin, pentsat gure balioekin, hori ez da ospatzeko ezer kontrakoa baizik, ez? Ez orain, Elkano ipatu Gipuzkoara joango gara, baina beste gai bati heltzeko, izan ere, tira ez, Gipuzkoako Foru Aldundiak Seme Kutunaren titulua, edo ez, errekonozimendu hori kendu dio Frankori, astonetan jakin dugu. Hau, badaukagu bideo bat, horixe, gaia mahai gaineratzeko, eta gero ere konexio batekin helduko diogu gaiari. Alde batetik, Frankori emandako probintziako Seme Kuttunaren titulua kentzea. 1989ko uztailaren bateko erabakiaren bidez onartu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta hori indargabe uzten du gaurko erabakiarekin. Eta bigarrena, Frankoren Aldundiko ohorezko presidente izendapena kentzea. Hauekin batera bestelako aintzatespen, ohore eta sariak ere kendu ditugu, baldin eta balio demokratikoekin batera ezinak baziren, eta altxamendu militarra, gerra edo diktadura goratzea ekartzen bazuten. Gaiari heltzeko gaina edo apurtxoa gehiago sakontzeko badugu kameraren beste aldean esti heldu haien, Gipuzkoako batzarkidea Euskal Herria Bilduren partetik, kaixo? Eguerdion, kaixo. Eguerdion, tira ez, bota dugu titularra, entzutetzu izan da aste honetan ez, gai hau ere, eta 57 urteren ondoren iritsi da albiste hau, edo errekonozimendu hori kentzeko lan hori ez, garaia bazen? Bai, garaia bazen, eta ez, albiste hori entzun dugunean, edo jakin dugunean gehiengoak, batzuk lehenagotik bagenekien, baina igual ez, aurreneko galdera etorri zaigu burura orain arte, eta orain arte izan du, ez, domina edo hori horiek izan ditu, eta bazen garaia, eta guk H. Bildun ikuspegitik txalotzen dugu, eta ongi etorri albiste hori, lehenago egin behar zen, baina baita ere azaldu behar da, ez, prozesu hauek guk uste dugunak, baino zailagoak direla, eta ezakintasuna handiagoa dagoela, ez, nik uste horregaitik hainbeste urte, pasatu direla, ez, errekonozimentu hauek kentzeeko.
Bai, ez da, bota duzu ere, ez, ia bost, hamarka da, igaro behar izan dira, eta honek ere, erakusten du ez, azkenan Espainiako trantsizioa bera ez, nolako oinarrietan eta antzuran ere, eta lako gauzak ez, kasoian sartuta uztearen ondotik etorri dela. Bai, izan ere, badakigu, Espainian onartu den lege, trantsizio demokratikoaren legearen arira, ez, gisa honetako, errekonozimentu guztiak bertan bera utzi behar diela lege horrek dionaren arabera, bai? Eta hori horrela izan da, ez? Konturatzen gara instituzio askok ez dakitela, ez da instituzioak berak ere segixatako rekonozimentua egituen, ez? Edo mina emate hauek ez dira estatua bat edukitza bezalako edo plaka ikusgarri bat ikustea bezalakoak, ez? Informazio hori dana artxiboan dago. Kasu honetan diputazioan zer gertatu da, lege horren arira, Batzar Nagusietatik eskatu zitzaion Foru Aldundiari, holako gisa honetako rekonozimenturik badagoen edo daudenak kentzeko, ez? Eta orduan, Foru Aldundiak nola informaziorik ez zuen, historia zaile bati agindu zion lana ikusteko, Gipuzkoako Foru Aldundiak historikoki, ez? Zer rekonozimentu zituen. Eta orain, ikerketa, historia zaile horren ikerketaren ondoren jakinda, baditula, ez, Franco eta bere diktadura babesten zuten batzuk, ez, Foru Aldundiaren errekonozimentu batzuk izan zituela bere garaian, eta horiek kentzea erabaki da. Kasu honetan, semekutxun izendatzearena ere, jakiteko, anekdota ez da, baina jakiteko ez askotan transizio garaiko edo frankismo garaiko gauza asko ere isilik pasatu diralako, kasu honetan ere izan omentzan, ez, bere garaian Frankok eta Frankok agintzen zuenean, diktadore zenean, Madridko diputazioak aginduzun eta Espainiako estatuaren pean zauden diputazio guzti aginduzien semekutxun izendatzeko Franco eta horren arira Gipuzkoako diputazioak ere egin du, ez? Beraz, luze, baina zuk aipatu ezun bezala transizioa eta frankismoaren inguruko gaien izkutatze edo ezikusiaren egitearen ondorioz informazio gabezi baten ondorio ere izan da. Bai, ez da, eta aipatu zu ez, hau dela titulo bat, baina beste hainbat eta ez Frankori bakarrik, edo ez bereak bakarrik zirenak ez, horrek ere, aztaleratu ditu kontu honek, baina hor bada, agian ez, moralitate politikoarekin ere zerikusia duen gaitxo bat, izan ere, legea bete gura izan den arte, ez da halakorik egin. Bai, nik uste dut, frankismoan eta gero transizio garaian erabaki ziren, hartu ziren erabaki batzun ondorioz, gai honen inguruan ez hitz egiteko eskutatzeko autu bat egon dela, ez? Beraz, borondate propioz instituzio batek, edo udalen kasuan adibidez, udal gobernu batek, edo Foru Aldundia kasu honetan Batzar Nagusiek eskatuta borondate propio batez ikertu ez baldin bada, pasatu dira hola gaiak, ezta? Eta orduan borondate politikoen ondorioz, legearen ondorioz Foru Aldundiarena iritsi dela esango genuke guk, baina aurretik, udal askotan, kasu honetan udalak esan nahi dut, Gipuzkoan instituzioetan, EH Bilduk indar municipalista handiena delako, eta horko esperientzi dakidalako, udal batzuk euren borondatez, euren baliabideak jarrita, ikertzaileak, arantzadi edo historiatzaileak lanean jarrita, bere borondatez egin du lanari esker, lortu da, orain arte eginda herri batzuetan, baina, beste askotan legeak derrigortuta iritsi denean, ez, hasi dira ikertzen, edo ikusten artxiboetan, garai hartako kontuak, ez, hor kajuian zuk aipatu ezun bezala egon diren horiek ateratzen, ikusten, eta horren arabera legeak eskatzen duena betetzen. Eta batzuk oraindik ere horra ere ez dira iritsi. Eta ez dakigu legea betearazteko uste 2023 urte honetan ez dakit zehazki noiz dan epea, baina seguru nago lege hori bete behar denunean gehiago izango direla bete gabekoak betetakoak baino. Bai, ez izan ere, aipatu ziurrenik datozen egunetan, hilabetetan ikusi halko dugu horrelako beste, ez, albisteren bat edo, baina agian hor bermeak behar direla, ez, edo mekanismoren bat betetzeko. Bai, ze borondate politikoaren arabera uste baldin baduzu,
eta gero ez baduzu konprobatzen legea betetze aldan edo ez, oso zaila izango da borondate politikoen arabera legea betearaztea, inungo jarraipenik gabe. Ondo hemen utziko konexioa, mila esker gaur gurean, nola baite modu honetan konexioan ez, egote harren eta hurrengora arte. Zuei eskerrak eta laster arte, mila esker. Tira ez, hor badira hainbat eta hainbat gako ez, dakiguna bada behintzat ez, lege demokratikoaren legea ez, hilabete honetan ez bada aurrekoan ez, hitzartu egin zen, eta hemen agertu da Gipuzkoatik, halako albiste bat. Alde batetik harrigarria da ikustea, eta hain beste urte pasatu ondoren hau gertatu behar izatea. Baina bestetik ez zegoen oso agerian, ezta? Aldiz, kale ezen bat, ikusten badago General Mola, oso agerian dago. Baina badago beste kasu bat Donostian hain zuzen, bakea ingurua, edo La Paz, normalen La Paz esaten da. Eta hori printzipioz iruditzen zaigu, ondo, ez da, bakearen aldekoak garela, baina La Paz hori hain zuzen da Frankok ezarri zuen bakea. Eta oraindik ere, izen hori aldatu gabe dago. Eskutuan dago, behar da Frankoaren erakina, baina izenaren jatorria hori da. Gainaz, agian zenbat ezina dira ez, halako adibideak, herri mordoetan ez bada guztietan ez, badela halako zerbait, eta hor berez bada lana egiteko. Bai, eta, ondotorra dira horrelako gertaerak emoten direnean, horrelako eztabaida bat emon alizateko, ez? Ze badirudi, askotan iraganeko gauza bat ulertzen dugu bakarrik iraganean geratu dela eta ez duela oraingo noiteko eztabaida sozial, politiko edo kulturalean inongo eraginik eta kontuatzen direna guztiz kontrakoa dela, ez? Eta, ez baitera puntatu deo, baina ziurrenik zenbat egongo diren horrelakoak, ez? Ikusezinak ez direzenak zenbat egongo diren horrelakoak eta maila batean, beste izeberpak baitere islatzen du, ez? Lehenko paralelismoa purtsuet erabilita, ez? Eta galetu beharko nioke zergatik, ez? Emon izan da horrelakoa, ez? Horrelako, akotxen artean, amnesia orokortu bat, hainbeste urtetan, zergatik egonda, ez? Eta hemen badaude erantzun batzuk baitere, edo gutxinez hipotesi batzuk, nahiko, ez dakit, ez? Erroari erantzuten diotenak, ez? Eta karo, altxamendu militar bat, gerra bat, 40 urtako diktadura bat, eta gero ustezko regimen demokratiko bat. Eta aldaketa horretan emon beharreko pausuetan, nabaritzen dena da, eta Estatu Espainiarrei dagokionean, benetako aldaketa usturarik ez zuela sufratu erregimen aldaketak. Eta horren esponent eta adibide argiak ditugula, non nahi, ekartzen gaituztenak gaurdaino. Eta horren maila batean jarri beharko gintuen ze dimentsioaren logika daukonaren, ez dakit ez, adibide bezala ez. Eta horrek ikusten ditugu simbologian, baina horrek ikusten ditugu baitere, epatu dozule baitere, zelako bildurran egon izan dan horrekiko, eta horrek ikusten du baitere, batez ere, austurarik ezak ekarri izan zuena zan urtetan eta urtetan erregimen demokratiko baten logikan, erregimen frankistaren potere nagusi askok poterean jarraitu izan dutela. Eta noraitere lusatu izan dutela, ez, egoera hori. Noraiteko mamu hori lusatu izan dutela diktaduratik haratagoko erregimen batean. Eta horren eragina gaurdaino ekartzen gaitu. Orduan ikustu baitere horrek adierazten du zelako dimentsio daukon gaur eguneko borroka honek, ez? Bai, transizio deritzearen eragin iraunkorragatik, ez da? Bai. Eta alde berean, izoz mendiarena, ez da, gauza asko, ez dago oso agerian. Eta estatuekin ere gertatzen da, ez da, kale ezenekin eta estatuak. Hori estatu hori beti egon da hor, beraz ez dugu kenduko. Baina, zuk esan duzuna, historia kontuan hartzea eta ikastea, historia beti aldatzen da, ez da, eta aztertu eta aldatu eta komenikarria da. Baina hori egiteko ez dugu behar General Mola kalea izatea. Eta gainera ez zait komenigarria. Hori da gauza txarrak ospatzea. Eta ez da idea ona hori. Ez gero hor dago ere moralitate politikoa egin batean zeren ez, esbada eskatu errepisatzeko justu ez, hilabete honetan heldu den lege bat, begiratuko dugu zer daukagun, 57 urtez kasu honetan eta bestetan beste hainbeste. Zuke aipatu dozu eta nire uste dut baitere badala eztabaiden gakoetariko bat, ez? Marko legal berritu egokitu bat izateak
noreteko berme juridiko, administratibo, politiko bat albituko harko zuen, ez horrelakoak gerta ez daitezen, baina aldi berdinan baitere, marko juridiko horrek daukan noreteko gorputz edo zio politiko edo moralari baitere heldu beharko zitzaion. Eta urteetan egia da, behar horreri, balio politiko demokratiko horreri, ez jakola dagokion maila eskainez. Eta nik esango nuke baitere, eta Zapatororen hasierako legedia eta gaurkoa baitere atzean daukon, impulsoren funts handi bet da besteak beste, nagusiki biktimek eta beren senideek eta mugimendu memorialistak egindako lanaren ondorio ere badala, ez. Eta horre maila batean, ekartzen du baitere, impulso sozialek zelan bultzaraz dezaketen, benetan gero marko legalak eraikitzerako momentu. Eta gero eztabaida dezakegu marko legal hori guztiz egokia da, ez dan egokia hobetu baziteken, edo ez, baina gutxienez, noreteko berme bat eskaintzen du, ez. Nik aipamentxo bat, ez, justo ez diri elkarrizketa egiten ari zenionela, agertzen zen bideo bat, ez, artxiboko irudiekin, eta hor agertzen ziren hainbat lagunen justo honen noreteko ez lagina izan direnak, ez. Goldatukoa, Josi Bargutxi, hor bazegoen adibidez Gernika batzordeko kide bat, eta Gernikan baitere, bombardatu zuenak, eta Frankoaren agindua egon izan dana, da justo maila batean guzti honen noreteko lagin oso sanguratsu bat eta universalizatzen gaituenak, ez. Franko baitere Gernikan seme kutxuna izan dakoa da. Orain dela urteak, kendu izan dana, boronte politikoaren ondorioz, baina ezin eskola litzateke bakarrik horren ondorioz bakarrik izan, eta gero bigarrena, pasan urteko bombardeketaren testuinguru arte, inkluso Espainiar estatuaren noreteko jokabidearekiko inungo posiziorik eukin ez dauen, 80 piku urte eta gero, ez. Eta gero eztabaidatuko nuke gaurko posizioari buruz, baina gutxienez horren inguruko, ez. Eta horren maila batean jartzen gaituna da, zuk bultzatu izan dozun herri baten zuntxiketaren, bombardaketaren erantzunkizunik 80 piku urte eta gero hartzeko borondaterik ez badaukazu, eta ez badago berme politiko edo administratibo edo juridikorik hori zu bultzaraz aitzan, benetan orduen ezinezkoa daukagu hitz egitea termino demokratikoetan, estatu demokratikoa buruz. Eta hori gaur egun, 2023 urtean, realide, puñetero bada. Bai, ez, baina gero, hau bada kontua, baina gero ez, errotuta hor sustraituta gero ez, ikusten ditugu hainbat eta hainbat adibidez. Eta justo Donostian, aste honetan, baziren, tira ez, eta neolionin berdon polizia batek egin duen liburua aurkeztera joan dira, editorial falangista batek bultatua ez, eta, ez, antza hor, konturatzen zarenean ez, eta udalean atxilduk sartuta eta bar, ez da eta gero ez, debekatu egin da nolait, baina tira, zer egin dute hartu eta bilura ekarri eta listo, eta hortxe bukatzen da dena. Eta hotel batean egin behar dute, ez da? Ez dakit hoteleko langileek zer pentsatuko duten horren inguruan, gai izugarria iruditzen zait, adierazpen askatasuna oso garrantzitsua da, baina erabiltzen denean besteon askatasuna murrizteko, orduan ez da ondo, ez da? Bai, ez, hori instituzioetatik ez aian alakoetan ere, olako gaiak direnean lankietza bat edo behintzat modu batzuk zehaztuta egon beharko lirateke, ez da, bestela ez du balio ez, leku batean ez egiteak gero beste batera pasako bada. Bai, eta balioan jarri beharko izateke gutxienez, Donostiko gertaeraren ondorioz, adierazpen instituzionala, PP ez da, beste denuntzeko alderdiek bat egin dutela eta batez bihurtu izan dela. Harik egiago, PPek aurka botat. Hori da, eta gero, baina PPek maila batean hor ikusten da. Eta lehen hitz egiten genuen frankismo soziologikoaren adierazpen politikoa bihurtzen da, eta herri honetan zenmotako oinarri soziala daukon horrekiko, eta maila batean errealien aurrean, ez. Eta gero nik horrekiko baitere pare bat gogoeta, ez, eta justo lenguarekin lotua dagoen, ez. Nolaitere erregimen eta mentalidade aldaketa ez horren noiteko esponenteak non nahi ikusten ditugu. Horin dela egun batzuk, Real Madrideko sale asko ikusi ditugu Liverpoolen keinu fascistak egiten. Eta normalizatua dagoen erradia bat da, bai. Justo orain jokatu dutela Championsean eta egon dire zein egiten, eta bideoak daude horrekiko. Normalizatua dago, impunitatea dago horren atzean, eta gainera horrekiko noraiteko ez, mekanismo guztiak, mekanismo demokratikoak ez daude horren zerbitzu. Zuk aipatu duzuna da, mekanismo demokratiko bat. Mugitu ez gero ere, jarrera politiko, posizio bateratu berdina egoki beharko genuke, ez? Eta mekanismo demokratiko hori baitere sustatu. Eta gero azkeneko apunte bat baitere, ez?
Eta, karo, Espainiarren logikan kokatu beharko genuke, ez? Eta, karo, eske Espainia... Espainiar batzuen. Espainiar batzuen, bale, ados, nabardudan hartzen dut. Espainiar batzuen logikan kokatu beharko genuke, eta esan, karo, justo testu inguru hau baitere esan emoten ari da, ez? Boxek, zentzura mozino bat adira jasartzeko bideatzeko modu bat da, nahiko bomboa eta nahiko zarata sortarazten nahi du, eta askotan, zarata fascistoide hori emon behar danean, beti euskal lurralde separatistetara joateko jokabideak eta gogoak auspotzen dira. Eta hori maila batean baita nahiko esanguratsua da, eta horren arabera baitere guk neurtu berko nukeia heldutasunez horrekiko zelan jokatu. Bai, bueno, uste dut behar da honera kasurik ez egitea izan litekela. Beitu, kasualitatez pasatu nintzen Azkabide klinikaren aurrean duela hilabete batzuk, eta hor kasualitatez ikusi nuen, oso gauza bitxi bat, oso jende fauna berezi bat, etorri zen gurutzeekin eta zen abortoaren aurkako, eskubide horren aurkako manifestua. Eta parean, eskubide honen aldekoak, ezta? Eta uste hori akatsa dela, honena kasurik ez egitea da. Eta horrelak eratuko dira hola, ona aitorrik era eta ez dago egiterik, sentsazio horrekin, ez da? Hori da, ikuspuntu bat, ez dakit arrazoa daukadan. Baina, behintzat, horren inguruko gogoeta baten adierazpide bat da, eta uste dut horreri baita heldu bezaiola. Termino demokratikoetan, erantzun gure bagotzegu horrelako errealidadei, ikus dezagun baita ere, momentuen arabera, zeintzuk izan daitezkeen jokabideak. Eta hori, beste bat da, aztertzeko. Bai ez, eta lehen frankismoa zaritu garela, eta justo memoria lege ez, eta, memoria lege memoria demokratikoaren legeak nazioarteko itunak betetzera derrigortzen du baita ere, ez? Eta justo horri tiraka, horrez, justo Argentinatik eta izan ditugu hainbatetan, albistak itxienak, hemen Espainiatik Espainiako legedietatik ez direnak, aurrera ateratzen ezinezkoak izan direnak Euskal Herrian, eta justo aste honetan Iruñean, kereia horien berri eman dute, ez? Edo behintzat, naizta jakin Espainian ez duela rekorridorik, ez? Edo behintzat entzutetzuak izan daite zen, badaukagu Nafarrako frankismoko kereia horien bideoa, eta ikus dezagun. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako 4 kereia aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereiaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaina, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereia horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1963ko ekainean, 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara, sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. Torturak ezin du preskribatu eta tira, antza baina, Espainiako markoetan ez da modurik horri heldu, eta bertan gertatu direnak beste leku batzuetara bideratu beharra dago. Nahiko esanguratsua da, Argentinan kereiaren prozesua baitere sustatu eta bultzatu behar izan zen, gerora,
gaurko testu ingurura eta gaurko markora eta gaurko errealidadera baitere ekartzeko, bultzatzeko, eta horrek ekartzen duen guztiarekin. Eta batez ere, ez bakarrik Argentina egin behar izan zenik, baizik, eta inkluso oztopoz beteriko bide bat izan zala eta intentzionale politiko osoz, ez? Eta kereiak gaur eguneko testu inguruan, baitere, bihurtzen dira bestelako nik uste dut mekanismo bat, ez? Aztertzeko eta lantzeko, ez? Horre maila batean badituz, nik uste dut, aldagai asko, ez? Prozesu oso luzeak txaten dira, neketsuak, kostosoak, ez? Diruz baitere ekartzen duenak, eta askotan baitere, horrelako errealidade pairatu izan dituzten pertsonekiko, koste handi bat sortarazten dotzona, ez? Psikologikoa, emozionala eta bar, ez? Horre maila batean nik uste dut, horrek islatzen duena dela, pertsona pairatu izan zituzten edo dituzten pertsona horiek bihurtu behar ditugula subjektu esan dezagun, baina noraiteko babes oso baten pean egon behar dela. Bestela, sistema oso baten, logika oso baten aurka zuzeu bakarrik joateko arriskuan aurki daitekelako, ez. Eta nik uste horre baia batean baitere jartzen gaitu, lehen justo aipatu duturaen noraiteko bestelako adibidekin, ez. Eta, justo, goizean egon naz Petxu Idoiaga Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle zenekoan ekin hitz egiten, nahizuelako nirekin hitz egin, Gernikatik baitere adibidez, kereia baitere sustatzeko asmotan daudeltzalako eta horren inguruko lanketa egiten. Eta nik uste dut, efekto domino esan dezagun edo kontagio hori ikingo duela, ez? Jende asko joan daitekela baitere horrelako mekanismoen alde. Kontu hartuta dituzten aldagai guztiak, porque badakigu baitere, sistema judiziala baitere dituen erpinak askotan ez direla justizia etikoaren noreteko logikan kokatzen. Eta azkeneko aipamen bat, justo aipatu diren elementu guzti hauek aintzat hartuta, justo goixean prestatzen apurtxuet, etorri azte burura, George Orwellek erabiltzen zeuen esaldi, eta zan, oraina kontrolatzen duena, iragana kontrolatzen du, eta iragana kontrolatzen duena, etorkizuna kontrolatzen du. Orduen, iragana ez utzi kontrolatzen horrelako emakume bati egin izan zioten pertsonei. Bueno, txalo bat, era bat adoz, bai. Pertsona hauentzat sufrikarioa bikoitza izango da, noski, onelako prozeso batean parte hartzea sufrikarioa izango da, eta eskertzekoa da, hain indartxoak, sendoak esatea, ez da, bai, etorkizunak itxaronpen bat esateko etorkizunarekiko, alakoak tamalez egin beharko dira, ez da, gauza hauek ezin dira isildu. Eta aliberen bai oso deigarria da Argentinatik ekartzea, ez da? Argentinian ere noski oso diktadura kruela pairatu zuten, ez da? Bai, deigarria oso. Bai ez, eta beste bukatzeko bestegi bati helduko diogu, ez, daukagun tartzetxoan, izan ere, apur bat, abiadura handiko trenaren ez, baitan, badira, hainbat eta hainbat ez da bai da gai, eta hor Frantziako gobernuak esan du 2052ko, ez, Euskal Herrikoarekiko lotura hori, ez, urte horretarako egongo dela gero, noski Pedro Sánchezek bere garaian ez, goi bilera bat egin zuten, eta bertan ziren Euskal ordezkariak baita ere, eta horre zehazten zuen 2030ko egongo zela, eta horra Aitorre Esteban EAJtik ez, eta sarre hurbildu zaio Pedro Sánchezi, nola ez da ikusi dituzen adierazpen hauek? Goi bilera motela edo azkarra izan zen. Nik AGT esaten dut, abiagura gutxiko trena, alegia, noiz bukatuko da. Eta alde berean oso garestia iruditzen zait. Alegia, esaten dute arrazoi nagusiatako bat dela, lan egunak galtzen direla, trenean ezin baita lanek egin. Gezurra, wifia jarri, entxufeak jarri, eta prest. Askoz merkeagoa izango litzateke, eta bihar bertan, bihar ez gaur osteguna da, ez da, eta torren ostegunerakoa izango genuke. Eta planeta suntzitu gabe. Bai, patata bero bat da, jende askorentzat, eta ulertzen diot ASR-a, ze, karo, EAJak besteak besteren apustu nagusiena eta bere gain hartu izan duen apustua da. Ulertzen diot, orain urduri egoteak horrelako adierazpen batzuek intzuten dituenean, eta bere eskumenetik kanpo geratzen direnak. Karo, galetu beharko genioko baitere, zeintzuk direzen horrelako proiektu bat egiteren helburuak eta gaur eguneko errealitatearen logikek zer adierazten duten eta horrekiko ze posizio egokitzapen eskasa aurkezten ari duen Eusko Jaurlaritzak, EAJ kasu honetan,
eta hainbatek, ez? Ze, karo, Frantzian egindako informe horrek, adierazten duena da, 2042ako lusatu dutela Bordel eta Daxen arteko tramoa egiteren hori ez, bukatzeko epea, baina baita ere adierazten duena da Dax eta Hendaien artekoak ez direla aurrikusten burutuko denik. Alegia, Euskal Herrira gerturatzen gaituen tramo hori momentuen ez dago aurrikusita ez da ere, ez da zenbat urtera, ez dago aurrikusita. Eta orain dela gutxi, ikusi genuen edo entzun genuen edo jaso genuen baitere, Gaztela Leonen merkantziarako baliabide moduan ez zutela ikusten HT. Orduen, karo, galdera da, orduen, Y-ko delako hau, zer da? Irla bat? Hendaiara arte ez da helduko, Burgoserako bidean ez da erabiliko merkantzietarako, zer da? Parkatu broma txikitsua, baina zer da? Asterix eta Obelixen galia? Eta horreri erantzun beharko litzateke. Eta azken apunte bat, eta hitzen moten zute. Karo, Bartzelonako gailurren arabera, eta atzo kongresuan agertu ziren adierazpen artean, adierazten nahi dutena da, Espainiarko garraio ministrak hitza hartu zuela. Sánchez esan zuen, ez bakarrik garraio ministrak, nik baitere hitz egin nuen Macronerekin eta konpromisoa hartu genuen. PNV baitere berdin zaten nahi da, eta orduen dinozu, men jende asko dago, behin hitza, proiektu honen mesedetan jartzen. Proiektu honek dagokion denboran, dagokion presupuestorekin eta dagokion eran egiten espada hitz horien erantzule bihurtuko dira? Hori da politikari izateak. Eta hemen, doainik atatzen dira horrelako adierazpenak, ez? Adierazpenak eta egindakoa, edo egiteke dagoena, ere bai, ez da? Bueno, albiste txar bat, urduri dabiltza luze, ibiliko dira urduri, ez da? Itxaron barko duguea zer berri atorren honekin, ziurrenik beste hainbat aldiz helduko digu gaiari, esaten jate benutzi behar dugula solasaldia, eskerrik asko, bioi gaur gurean izatearren. Zue, plazer bat. Eta jarraian eguneko albisteekin utzeko zaituztegu. Kaixo goiregea, eta